Argazkia asko gustatzen zaigu eta oso garrantzitsua da guretzako. Izan zen pizkat ez dakit. Ez zegoen, kasualidad. Porque geuden jolasten eta nire atera nahi zuen bakarrik la kupula. Eta ni negoen aurrian. Eta bera bakarrik nahi zuen atera kupula. Eta orduan kamera beste aldera batera jarri zuen eta hori atera zen. Komposizio arloan edo argiak baitxa, juntauzian komponente asko eta azkenean lortu dute eta oso harro baita. Hasi nintzen ja pizkat serioago jaio zirenean hartu erozineban kameria eta hasi neban familiako argazkiak eitzen eta ja pizkat artistikagoa edo askoz landutakoak duela 5-6 urte. Eta beraiek hasi zian erralietan parte hartzen, erosi genuen argazki hauek nahiko desente dira eurendako eta pizkanaka hor doiaz. Hasi ginen jolasten pizka bat beraren kamerakin eta azkenean argazkiak ateratzen du. Niri gustatzen jate kaleko argazkia edo street foto edo eta noizbehinka joaten naiz edo Bilbora, Donostira eta baita ere paisaiak eta gero ez da gehiago paisaiak. Gazte ondako enfokatuak badauzkauz liburuak eta noizbehinka YouTubeen tutorial batzuk edo badauz. Osea que, ni saiatzen naiz, hor akuiluakin. Saiatzen da. Batzuetan erakusten digu forma desberdinak ateratzeko argazkiak edo teknikak. Adibidez, lehen gortean ikasi genuen komposizion triangular. 3 puntu berdin jartzea triangulo baten forma egiten eta gero ralian zerretasun bezala. Ni baitxa. Adin honekin baitxa. Baina niretako uste eurendako izango da saretasun oso politxaz, lantzen duzu gauza pilo bat, baita mendian edo txango bat eitzen edo hiri batean. Aukera asko dauz afizio hau lantzeko.